dugun erakunde feministok bat egiten dugu bosteme herrien pertsonen eta eskubideen bezarkada Europa ekimenarekin. Gurean, ongi etorri errefuxiatuak Nafarroko harrera hiriak eta mugak zabalduz karabana ekimenek sustatu dute egitasmoa. Eta itzordua 2019ko maiatzaren bostean izango da 12etan Durango. Bizitza eta giza eskubideak ardatza hartu eta duintasunez bizi eta migratzeko eskubidea aldarrikatzen du aipatutako ekintzak. Europako hauteskundetan gaientzen ari den posfasismoaren aurrean, aipatutako ekimenerekin bat egiteaz gain, ekintza berezia honekin atzerritarrei buruzko legea indargabetzea eta atzerritarrentzako internamenduen zentroak iztea eskatuko dugu. Eta aldarrikatuko dugu norbanoko aske zirkulatzeko dugun eskubidea. Huyen de las guerras o de la extrema pobreza. Se ven obligadas a salir de sus países y emprender un camino largo y durísimo en el que las políticas migratorias y el cierre de fronteras convierten el viaje en verdaderas biografías del horror. Dena dela, ez dezagun egin analisi bizitari. Patriarkatua da babesgabezia eta zaurgarritasun egoeran jartzen gaituena. Emakume refusiatu eta migratzaileak izatez borrokalaria dira, erresilenteak, gaitasun handia dute arazoi aurre egiteko eta beren bizitza goitik bera aldatzeko. En los últimos años hemos ganado mucha fuerza en el camino hacia la igualdad, pero aún así nos queda mucho trabajo por hacer en diferentes ámbitos. Uno de ellos es la situación de mujeres migradas y racializadas. Mis compañeras ya nos han dicho que migrar no es un delito. Sin embargo, todos los derechos de las personas migradas están sujetos a la ley de extranjería. La ley de extranjería es la máxima expresión del racismo institucional, porque las mujeres migradas no tenemos los mismos derechos que las autóctonas. Además, esta ley hace la vida más difícil a las mujeres que a los hombres. Dice que San Bezala, Europan gero eta indar gehiago hartzen ari da persona migratzaile eta errefuxiatuen ganako borrotoaren diskursoa. Persona horiei egosten zaie gure gizartearen gaitzen errua. Langabezia, soldata baxua, krisi sozioekonomikoa, delinkuentziaren eta matxismoaren gorakada ere. Egoera honen aurrean, Europa mailan 5M herrialdearen arteko besarkada kanpaina burutzen ari gara. Esiak altxatu beharrean, zubiak eraiki nahi ditugulako. Arbuioaren ordez, benetako harrera proposatu nahi dugulako. Xenofoiaren aurrean, besarkadak eratu nahi ditugulako. Guretzat, besarkada, desberdinen arteko hurbilketa, askatasuna eta giza eskubideak erdigunean jartzen dituen elkargunea da.